Arroza, ai ama. Zenbat ale ongoteia hemen? 1000, bai, gutxienez. 1000 asko dia, Zeun zertako. 1000 arrozale, uskeri bat. Baina 1000 telebista zaio, bueno. Hoi da hoi lan mordua. Biba zuek 1000 telebista zaiotara iritsi da. Hori da hori arrakasta. Gaur, ospatzeragoaz. Bai. Kaixo lagunak eguerdion, haupa Maialen, haupa Xabier, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko oso. Ongi baino beto, ez da, Hori da. Gaina, ospakizunetan zalitazte. Hori da. Bai, ala da. Bueno, 1000 programa iritsi da, gero itxikoak, gaur bertan, gaur reteben, pasako zu egun guztia, ez dakio gauen gala eta dana. Hoxe, arratsaldeko saioa daukagu eta gero gauean festa izango da. Ona. Goatzeltzate, lehendabiziko saioa nola izan zen. Bai, ni oso ondo gogoratzen ez. Gogoratzen dut, orduan eskututik atzean sartuta egote ginean, eta ateratzen ginen hortik, eta 5, 4, 3, 2 momentu hori, urduritasun momentu hori, beti gorako tensio. Eta sartu zen lehenbiziko pertsona Zarauztarra zen, Gloria Urkola. Bai, gogoratzen. Bai. Bueno, eta zukaldatzen, bat bilak hemen ibilitakoa zate, ez dakit asko hobetu ezuen, entrenatu ezuen, edo... Egun hortan ikasitakoa. Nahikoa. Bueno, launak, ikusiko zu ez zaio parega arteako dan, ingo deuna da berdela, saltza garratx batekin, eta gero bantxala lagungarri bezala. Ados? Bikain. Adi launak zaio paregabia torreta. Festejua. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, errez eta boiteko garaian nundi noa ibiliko gehan. Berdela ingo deu, esan deun bezala, ingo deuna da ondo garbitu, hemen oso ikandakau, bakizu guain sasoi betian gaude. Hemen txedakau berdela oso ikan, tripa eta guzti, baina ingotena garbitu, eta atako xio lau lomitua garbi, espina gabe eta ezer gabe. Eta gero, lomito horiek ingoituguna da, hemen dakau arrautza eta harto irina. Arrautza ontzi baten botako deu, harto irina botatzen jungo gehan, eta utziko deu tempura baten antzea. Bertatik pasako ditugu eta prejitu. Eta gero ingo deuna da, saltza garratz bat laguntzeko. Osondo. Saltza garratzaiteko ingo deuna da, hemen azala kenduko jo, eta azala Julian amostuko dugu, hola, makiltxotan. Ingo deuna da, bestalde, zuku atea ere bai. Eta gero, ontzi baten jarriko dugu, azukria, ospina, estilla, baitare limoian azala eta zukua, eta gero ingo deuna da, harto irinakin loditu. Eta gero, saltza hori ingo deuna da, arrainan gainetik bota, plateran gainean. Eta gero, esan deun bezala, entxala bat ingo deula lagungarri, hemen ingo deuna da, eskarola ondo garbitu, bertan sartu, uretan laga, gio zukatu, eta gio prest da honian, ingo deuna da, hemen zitrikua botako eskilo, mandarina, laranja eta pomelua, ingo deuna da, azalak endu, guztiz labanakin, eta gero gajok garbi-garbiatako eskilo. Gio beti zuku pixka gelditzea. Zuku hori aprotxatu ingo dugu. Gio gainetik iteko alinitua. Hemen ingo deuna baitare tomatia, tipulina eta aguakatia ondo garbitu, entxalada igaitu. Eta hemen alinitu ingo deuna da, jarriko dugu. Perexila, baratzuria, ziapia eta hauen zukua. Ligatuko dugu pixkat, eta entxalada gainetik botako jo. Zegoixua. Ongi ez da? Jaziria hemen ez da? Indarrak hartu dira. Egun potentiak azu eta, Bai. Bueno, azteko eta behin, lanian jarriko gea. Gu ere bai? Bai, noski. Bale, maite, ez da, begiratzeko bakarrik. Bitako bat, hemen garbitzen jun, bertara botatzen jun. Gio, bai, hau urez beteko dugu goraino, ondo garbituko dugu, hori urorik enduko jo, eta gero jasukatu ingo dugu, bale? Eta beste alde, hau zure kontu? Bai. Bale, eta zukungo gozea iten gajituak ateatzen hemen? Bai. Beitu, jakotxingo jat bat, bale? Bai, oso ondo. Ni hasiko naiz? Bai, zu ekin lanei. Hemen, beitu, lagunak inkentzeko garaian, ingo deuna, lehen da bizi txapela kentzen jo. Bai. Iritsiko gara frutaino, bale? Bestalde ere, bai. Eta gero hemen, labana pixkat erabili berdekola.
dantzan, bale? Ados. Areak ajun, Vale. eta gero honeak akarri, Ados. eta gero honean join. Eta gero, dana garbilak akenean lagunduko jat. Inbertsiunek gajituak atea garbi, bale? perfecto, vale. Venga, hau iten Vale. jun, eta Vale. jungo gaitu txerrek etxarga. Ni Oso, arraiakin no? jarriko naiz hemen, errazka Bai. onduan. Vale. Eta kontatu pixkat, bueno, bi basuek ezautzen deu. Arratzaletan nola ebitzez den, baina gaueko gala. Ze topatuko deu, zei izango hori. Ba, desberdina. Desberdina. Batez ere jendetsua. Vale. Jendetsua, gonbidatu asko. Zu gonbidatu altzaituzte. Bai. Ni ateatzen baina Baina parranda lan- pixkatean lan- konpromisoa baina ni daukazu. ezin, da gero goizian okin degila, eta gero bihar berri Gauza da honea, asko. eta me katxiz Bai. da, Gauza asko. ez dakit. Aber gaur gamian nola nabilen, Hori. ume txikila bak hau etxian, gauza asko. Zuak izu, Bai. aspertuta baldin mazade, etorri. Bueno, eta bestela, eta etorri ezin bali duzu, behintzat ikusi. Hori da. Hoi da, Etxetik ere ikusi daiteke, ezta? Hori Noski da. baiet. Bai, bueno, jendetsua izango da, miluzeen ondoren hasiko da, ezta? Bai, Esango dugu, bai. ondoren etorriko dela, lehenbiziko aldiz, bueno, prime timean esaten den franja horretan, ezta? Hori da. Normalen arratsaldean egiten dugu, normalen ez beti, baina gaur gau ez tokatuko zegulan egitea, eta hori, gure oso bereziak diren pertsonak, kolaboratzaileak, parte hartzaileak, izen batzuk botatzen hasiko gara, nor hartuko duten parte gau? Bai, denak ez ditugu esango, baina Batzuk batzu bai, bai. ezta? Jende mordoak, Esate baterako... Pirritx eta porrotx, Hori da, egongo dira? eta Marimototx. Marimototx. Eta Marimototx. Hori da. Ona. Aktoreak ere etorriko dira, Ramon Agirre... Iker Galartza, Bai, Aizpeagoena ere bai, Telmo Irureta ere bai, Bai. esate baterako. Julen Telleria ere etortzeko Hori da, da. irratitik eta telebistatik, kirolariak. Bai, hori da, herri kirolariak, Izeta. Izeta, no? Izeta izango Bueno, da. hemen Eta zuma Iker gente. Vicente ere bai, ez? Iker Vicente. Aizkolaria. A ber, Hori da. ETV-ko zein ez da salduko, igual lehenu bukatuko dugu. Bai, Bueno, bai, uste zu bakarrik. ez Ni zarela txintxilikan etorriko. nagoen digan, zentzik ez dakau eskuan, Adibidez, bai, jende asko, lagun asko. Xabier Ramuriza kopla batzuk abestuko ditu. Hori da. Xabier Ramuriza oso maitea dugu ze lehenbiziko pertsona zarauztarra sartu zen, Bai. platoan, Bai. baina gure lehenbiziko gonbidatua Xabier Ramuriza izan zen. Hori da. Duela 1000 programa eta kopla batzuk abestuko ditu. Eta geroztik bajina bat aldiz etorri da. Bai, Gure ez da? gana. Beti dauka zer kontatua, Gure kutxuna edo gure seme kutxuna edo aita bitxia. Aita bitxia. Gure aita bitxia da eta Xabier plaza. Ramuriza ez da gure seme Hori, ez da kutxuna. seme kutxuna. Gugararen Bere seme-alaba seme kutxunak. Ez que, bigote, hor famili bat indezu, ez da? Bai. Bai. Zeratik, Bai. a ber, beti bai etortzela jende celebria, jendia, gauza berrekin, Bai. nobedadekin, Bai. aktualidadiakin, baina gero kolaboratzaileak eta hor ja familikoa bezala dira, ez da? Bai, pentsa, denak ez daude hasieratik, baina asko bai, eta Bai. pentsa, 5 urte elkarrekin, Maitane Ormazabal bat, Agus Barandiaran bat, Ariz Gamboa. bat, bueno, azken finean, Bai. egunero. Bai, egunero. Egunero Bai, gabiltza ez elkarrekin. denak beti, baina bai. Ja, elkarren sekretu guztiak ez ditugu, ja. Bai. Hau ze- Gehiagiak aso, gehiagi. Ondo? Bai, oso ondo, Bai. oso ondo. Ondo. Ni ere Nahiko, ezin hobe. geldi nago, Joseba. Naga zu, guain pixkat aurreatzeko, hau, jun pixkat txikitzen, Txikitzen? Pusketa zer, nahiko txiki daude? dakit. Nahiko ondo, nahiko. No. Igual, betu, Bai. han pixka gehiago matar. Bai, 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 Ondo bai. egin Hola duzu, jun, Bai. eta baino pixka hola puntxia Ah, zikina zikinak daudenak, kendu. hauek kendu Vale, gaitu, oso vale? ondo. Venga, Bai, Gazu, garbitu. Bai. betu, Ea nola egiten den hori. Hemen txe, betu, ikustezu ja hemen nola dauden, Bai. behaiek markota, hemen txuriok kenduko jo pixka, Ados, vale? txuriak Txuriak kenduko kendu, jo, ados, vale. eta txuriak entzen jo nian hemen Bai. ja markak etortzen die. Bai. Ikustezu hemen nola dauden hemen, Bai. bardun, hemen digan sartu berdiok, Bai. txak, Txak. eta hemen dikan, Irukitxoak. Vale. irukitxuak. Eta hau ja dago garbi. Vale, perfecto. Txuri gabe, Vale. vale? Eta hemen berdin eitiok, hemen sartze jok, Vale. eta hemen horrela eitiok. Ze polita. Ondo. Garbi ustizki, Vale, bola. vale, vale. Eta gero hemen zukua gelditzea goen dikan pixkat. Vale. Orduan, gero eskukin hartzek, rap, Eta erdiko honekin zer, zapaltzek, eta hemen gelditzen den belarri honekin zer gertatzen da? horrek zuku ateako jo gero Ah, vale. egiteko Ados. alinitua esan dugu. Vale, vale, vale. Ondo. Espinetakoa, Vale. hemen botako jokero. Oso ondo. Vale? Bai. Ondo. Venga, ire Bai. kontu, guazen txerrik txarraka. Nik hemene, lan zikinak indizkiot arraiai, odolak ondo. eta atea ditugu buruak, eta guain lomitoak ateako zio garbiak. Gombitoak? Bakizue, lomitok. Eta, zer pentsatzen esan duzu? Gombitoak. Gombitoak ate ditut. Bueno, hori gombitoak ate ditut. oraindik ez da konbeni. Hemen, iten dana da, hau atuna bezala, lau lomo azka garbiak. Arraia batzutan bakizue, bi lomotan atatzen deula. Bai. Bai. Baina hau atatzen badego horrela. Eiten badio atzean jo eman, trake, atzean iten deu, guainen atatzen dugu lomitxo bat oso garbila, baina guain dikan erdiko eskataka. Eta hemen, iten deuna da, guain, olain, honeaino, reki, eta honek,
ja ez daka, Txukun. ez da eskata bat. Joe. Eta hola, nola kio, reboxauta daun, hola kio lasai aldeu jan. Zego Bai, amonantzako, sementzako, eta familia guztientzako. Zego xua. Bueno, bagoaz txerik itxarrak. Bai, ze, arraina eta ezturrarekin, hor beti... Bai, Kontuz, arraia, jendia... Arrai txikia nik gustatzen zaite, arrai Bai. txikik eta espino, baina ikasin behar da, Bai, eta bai, normalen bai. gaina txikitatik ikasi behar da. Gero Bai. ja, heldu daitezeanian Gero berandu da. Ezin hau bian manejatu hori, Ba, ni berandu nabil. Ni berandu nabil. Bai, Inoiz ez da berandu, Bai. Zuzu hori kasi? Ez. Ez, Ez dut ikasi ez. Hori ez, kosta egin zaizu hori. Kosta, Bai, bueno, kosta bueno, guandikan aldezu ikasi, Bai. Zan dut ez da berandu ikasti dela, baina, bueno, hori, bueno, biziletan ibiltzea bezala, baina batzuk berandu azteia, baina alda ikasi. Bai. Bueno, zenba gonbidatu pasako zian biba zuetik gan urte hau guztitan? Kontatu alditu zu, norbait kontatu alditu. Asko, Ez lehenko dut natera uste. genuen kontu bat, ez? Bai, bueno, baina buruz, kontatu genituen, 1000 saio izan baldin badira, eta egunean bataz beste gonbidatu nagusia, eta gero hasieran etortzen diren beste gonbidatu ez gain, egunean bataz bestekoa 5 pertsona baldin bada, demagun, Bai, 5.000. 5.000. Baina, bueno, zerbait esateagatik, Baina Gutxi hori gora zenbaki berakoa. reala da, eta gainera, horiek platora etortzen direnak, baina platora etortzen ez direnak ere, kalean erreportariek eta rapatzen dituztenak, Horiek. jarri beste 3-4 pertsona. Bai, milaka lagun. Milaka lagun. Ta, Bai. gogatzea altzaten, ni hemendik hainbeste jende pasatzeari gure 1000 programa indegu, Bai, elkarrekin bai, hasi bai, ginen, badakigu. hortxe Zorionak, goaz, hortxe goaz, Badakigu. pixkat. Bai. Bai, eskerrik asko. Zue beti Eta- aurretik. Bai, pixkat aurreo, Bai. baina zue gatzetik pea inda. Bai. Bai. Eta zezan behar nizuen. Askotan, zaila da, hainbeste gonbidatu, hainbeste jende, hainbeste aurpegi, azkenean, pixkat mareatu iten naiz nire bai, alda ala. Bai. Bueno, O mareatu ez da gintza, baina hauza, pena amati batzutan, jope, ez dakizin ontzela eta, pentsatu berdeta ez dakizin bat biher, jakiteko zein zan. Batzutan gertatzen da. Ja, ez gintze celebral. Bai. Baina Iurrituta gaz, Joseba, burbuina. eskerrak ez gauden bakarrik, ez da? Eskerrak kamararen atzean ikusten Hori. ez diren, Guatxe hori izan dek. guztiak horre xerita eta zutia duen horiek laguntzen diguten, eta txibatzen dizkiguten gauza asko, ez da? Burua hoiek jartzen dute. Bai. Dudi gabe, Burua dudi horiek. gabe. Tagu mingaina. Eta Bestela- hori gaina da bestela urpegia. Bestela ezingo litzateke. Bestela. Bai. Bueno, eta hemen esan duen bezala jende asko atzetik handagola eta hain garrantzitsua da hori, zenbat laguntza daudete bertan lanian? Ui, Asko. Bai, Asko. gure lantaldean orgoian daukagu olako, bueno, ordenagailu, mordo bat, Bai. ez da, eta horre, goian zenbat lagun egongo gera? 20 bat, esango nuke? Goizero egiten dugu eskaleta bilera, Bilera. goizero 11 da hor egunaren arabera, baina 20 laguneko bilerak askotan izaten Bai, dira. gutxi gora bera. Bai, gutxi gora bera, bai, gehiagokoak ere bai, eta gutxiagoak ere bai. Ope. Baina gero zeharka, kontatu, 30 lagun egunero horpoz-horpo aritzen Bai, gara. ze azken finan gero makilatzaileak, hori, Bai, bi bai, batzuekerako berariaz ez daudenak, baina, bueno, gurekin lan egiten dutenak esate baterako, edo Kamarak, realizadoreak. hori da, argistapenekoak, Zuzendari ordeak, Bueno. erreaktoreak, erreportariak, gidoilariak. Jende mordoa. Gidoilariak oso importanteak, Oso. Bueno, denak dira importanteak, baina jende asko pentsatzen dugu esaten duguna momentuan Ja. sortutakoa dela, baina ez hori ez da hola. Xabiren txiste txarrak ez dira Xabirena bakarrik. Denak ez. Denak ez. Denak ez. Ez, Denak ez. Eta Maialenenak bai, Maialenen txiste txarrak Bai, dena berea dira. bai, hoxe, Maialenen hoxe. berea irakurtzen zaizkio. Hoxe. Txarrak bereziki. Bai, batez ere. Batez ere. Ondo, beitu Xabier, laranjakin bukatu, pomelokin hasi nahi bai. Ah, bale. Bai, Gauza berdina. bera. Bai, organikoa da kasu hor behian, sakarrontzia, bertara edaki, bota. oso ondo. Vale. Eta- Oso ondo. Tauzer, listo? Eta hori, listo. Eta nik ikusi zuen bezala, lehendabiziko arraia, listo. Ikusi zuen ze garbi. Ze txukun. Bai. Hola, txukun Bai. batego, eta Horrekin argi sushi eta ere garbi. egin daiteke, horrekin. Bai, Ze bai, ondo, indaiteke, dudi gabe. Ze ondo. Bueno, hemen txe, lehendabiziko urratzak iten egea, eta Bai. ingo deuna da, lehendabiziko reportaia ikustea jungo gea. Oso ondo. Luranbakea jungo gea, gamifikan dago, eta gaur eskarolakin egian ez, behaieke, hoxeak utziko dugu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, nerea naiz, Luranbakeko ustiategi ekologikoetan bagaude eta gaurko egunean eskarola eta txikoriaren mundua ezagutuko dugu. Hasteko esan behar da, txikoria eta eskarola familia berekoak direzela, hause, endibieren familiakoak. Nere iritziz,
txikoria gero eta gehiago ezagutzen da, baina egia da geuk landatzen hasi ginenean, jendea zuen asko erabiltzen, edo bakarrik egosita erabiltzen zuen, eta egia da gaur egunean gu saiatzen gara, esaten bezeroei gordina jantezaketela, ensalada batetan, sukuetan, eta gainera oso osasuntza dela gorputzarentzat. Landare polito da, oso berdea, oso berde intensoa ikusten dugu, egia da oso garratza dela, oso mingotxa, bai, gordina jaten dugunean, baina egosita mingotx edo garratxori kentzen zaio pila bat. Nere aholkoa beti izaten da, hori saiatu bar gara, ahalik eta gehien barazkiak gordinak jaten, ezta? Baina, egia da, bi alde horretan egosita edo bai gordinak superona dela. Txikoria udaren azkenengo hilabetetan landatzen dugu, eta egia da, neguaren zehar biltegiratzen ditugula belar polita hauek. Txikoriaren ezaugarriei dagokionez, diuretikoa da eta giltxurrun harriak kanporatzeko oso erabilgarria izaten da. Baita, txikoria glukosa eta kolesterola jaisteko erabiltzen da. Baita, azaleko gaitzak tratatzeko oso erabilia da, batez beste asnea, aknea eta estemak tratatzeko. Txikoriaren ostean, eskarola ezagutuko dugu oraintxe, eta dakizuenez, endibiaren familiakoa da. Eskarola barietate ezberdina ditugu, kiskur alde batetik, lisoa bestetik, eta momentu honetan ikusten ari dugun eskarola polita hau, erdian egongo litzateke ez da kiskurra, eta ez da lisoa bez. Eskarolaren historian eta erabileran badago eztabaida handia. Alde batetik ikusten duzuenez hau berde intensa badekogu, baina normalean ikusten dugu dendetan eskarola horia direzela. Hemen Luramaken ez dugu estaltzen, hortaz eskarola berdea da eta horrekin lortzen duguna da klorofila eta fibra kantitate handiagoa potentziatzea. Eta zer lortzen da horrela? Benetazko zaporea lortzea. Eskarola zaporearen aldetik egia da mingostasun pizka bat puntu bat badeukola, baina oso eramangarria egiten da. Eta jateko eran hemen bai edo bai gordina janin bar da eskarolaren zapore ederra dastatzeko. Eta onuren aldetik barazki oso aberatsa da vitaminetan. Batez ere vitamina B, C eta vitamina K. Eta esan behar dugu vitamina K ez dela oso ohikoa barazkietan aurkitzea. Eta horrez gain, fosforo eta kaltzioan oso aberatsa da. Hemen Luramaken nekazaritza ekologikoa lantzen dugu, ustiategien barne eta bai hortu kanpokaldean, eta gerotzako oso importantea da kimikorik ez erabiltzea. Geure produktua saltoki ezberdinetan saltzen ditugu, alde batetik Bilboko Barenal merkatuan sartzen dugu zapatuetan, eta baita bilatuin alde hori Instagram Luramak bio, eta hortze zuzenean gurekin izango duzue. Joseba, gurtzen zaitut barazki polita hauekin, eta hurrengora arte, hemen gonbidapena badaukazu etortzeko, badakizu Luramak bio Gamisen aurkitzen garela, hurrengora arte. Agur! Hau Panerea, eta gora zuen egutegiak baratza eta ze gauza hona da, jendia otia hola ekologiko, buru belarri, une oro, gukolako osagaiak ekuitzeko. Maitasun osoz, hala da. Besarka da handi bat eta jarraitu horrela, goxatzen, da gudan noi goxatu arazten. Gurian jarraitu bihar deu. Arraia garbitu deu, hemen txea da Xavier bere zitrikoekin. Pomelo erekin. Ondo hori da? Bai, oso ondo da. Gare baten bazen anuntzio bat, pomelo, ponselo, pomelo, olako zerbait bazen. Onda. Bueno, hemen inbiar deuna da, entxalakin jarraituko dugu, bale? Bai. Hemen, betu, aguakatia garbitu, atea mamilla, eta laukitxotanin. Ados. Bale? Hori erresa. Eta ingozuna da, betu, hemen adibidez jarriko izutena da boltxo hau, eta hemen botatzen jungo zea, bale? Gio ere bai tipulina, gio tomate, eta gio zitrikok, eta gio letxua, bueno, eskarola kasuntan, botako du. Eskarola ingo deuna da, betu, hemen dakau, ja, garbi, solte, baina bakizu beti hor, xomorroen bat, lokat pixkat, egon daitekela. Orduan, ingo deuna da, urez bete, eta nahi gustatzen eta 10 minutu bai urez bete, eta ur horretan eukiza. Atutan, jende diteun, azkar pasatan bota berrize. Zertatzea, lokatza batutan lehortu eta tapeauta, ote alda. 10 minutu dietan pixka beratzen utzita,
bihundu iten dia lokatz puntxu horiek eta gero astindu txiki bat eman da, erresago askatzen da. Mira. Vale? Bai, denbora behar dela, sukaldean aritzeko. beti. Pazientzia, Bai. hori da. Bueno, mentxo utziko deu, goraino urez beteta. Bueno, eta nik saltza garratzakin martxan jarriko naiz. Azala emendikateakoet, zukuare bai, ospina, estilla eta azukrekin, zutan jarrikoet. Bueno, bagoaz. Lanak esan da, guain mingainak jarretu berdu ematen, Oso vale? ondo, bai. Ea ba. Bueno, hainbeste programa eta 5 urte igaro eta gero, Bai. jende oso berezia pasa bertatikan. Bai, Bai. Asko. Ez dakit, zaila da esatia batekin gehiatuko sinaten, baina ez dakit. Hainbeste jendekin ez dakit. Hiru laukote bat ola pasadian agola xelebrekor barruan gehatu zaizkizuenak. Bai, batekin ez gara geratuko. Baina, Bai. bueno, izen batzuk esatearren... Bai. Bueno, askotan aipatzen dugu katxinarekin sekulako parreak egin dituela. Katxina hemen pasagoan, bai. Baita zer moduz? Bai. Artista hautza. Bere, Ondo. arekin hegazkinan ibilitakoa gara gu. Bai, kontuz. Bai, Kontuz. eta oso ondo. Biziri gaude baina kontuz. Parre egin genuen asko. Asko. Guke, bai, hemen Bai. abakandua prestatu genuen elkarrekin. Bai. Bai. Egun polita izan zen, bai. Bai, gero parre egin genuen beste bat izan zen, bueno, Xabi horren txukun ikusten duzu, baina baldar xamarra da. Bai, txukuri da. Bai, baina baldar xamarra da. nireak kontatuko dituzu. Bai, da, Oso ondo. zureak. Eta behin, hola, bueno, proa bat iten ari ginela eta irabia gailua hundi bitako Bai. batean, Bai. jogur edo smoothie moduko bat edo prestatzen ari ginela, eta Jesus, mira. irabiatu bat. Ondo prestatu. Hartu zuen gero irabia gailua, eta azpiko askatu intzaion, Bai. eta Dena. goiti bera dena zikin. Kuxia dira. Eta zuena zuzenekoa da, guen Ah, bai. belaurako Bai. gertatzen eskibatuta ditu, Ah, bai. mostu, eta mek Ah, katxis ez, lama. ez. Bai. Alde hundanetan aurrera jutakea, kuxida egine bai. Bai, ez. Baina Anala egin zuena genuen. zuzenekoa da, Ez hori, horrez da, atzea buelta ikan. Hortxe galditu zen. Bai, hortxe gelditu zen. Hortxe gelditu zen. Gainera egun hortan neuzkan galtza... Argixamarrak. Argixamarrak eta hor nabarmentzen zen dena, Aze bai. kuxia dira. Gero adibidez, asko estimatzen ditugu baita ere, zuzeneko plaza bat ere bada bi batzuek gure sortzaile eta artistentzat musikariak, idazleak eta errezitatzen dituzten momentu horiek, edo adibidez, ez dakit bat esate aldera, Petxi izango zen Ze ongi azkenetako abesten abestu duen. duena, ze ondo abesten duen, Petxi bezala, bueno, STR taldekoa, bueno, zuzeneko abestiak abesten dituztenean hori oso momentu ederra izaten Bai, da, dantzariak bai. ere bai etortzen zaizkigunean, Bai. abeslaria... Ni hori hemen beti gustatzen Xavier, barkatu mostia, baina Bai. esaten tenían jope, musikariak etortituta, Jo zerbait. gitarra nundak. Zerbait. Zeo segarri honea, Claro, sukaldean ere bat egiten da, ez da musika. Bai, Bai, eixe. eta bukatziak oan, zera, dana girotzeko Noski. eta, Bai, eixe. Dudi Bai, gabe, eixe. dudi gabe. Eta horre bai, bakit jende asko pasatzea berezia, momentu oso berezikin, Bai. unkigarriak esango Bai, duen. bai. Ez dakit, zein Bai. izan dan igual gehienen kuti zuena, hor ez dakit, Bueno, nik esango nuke guke gaur egun orain ja ez dugu egiten, baina bagenukan korapiloak izeneko atal bat, eta hor Bai. osasun mentalari buruz hitz egiten genuen, eta hor jendea asko irekitze zen, eta bakoitzak bere pasatakoa, bere esperientzia kontatzen zuen, ez da, eta hor oso momentu bereziak euki ditugu, bai, berdin du antsietateari buruz, bulimiari buruz, berdin du, baina horiek Suizidioari buruz, beti izate bai. ziren bereziak, eta bueno, asko eskartzen dugu, etorri eta barruak ireki izanan ikusten dut jendeari laguntzeko Dudi egiten gabe. dugula hori, eta bueno, Bai, eta gai komplikatuak dira, Oso. eta egia da, gizartearen joera orokorra izan daiteke, baina bagaudela momentu batean, barruko korapiloiek publiko egiteko komplejo eta bildur gutxiago ditugun garaietan bizi gara, eta hori ona da, horrek, Bai. hori osasuntsua da denontzat. Bai, sorionez, gauza leheno esatetzian, guen ezin dia esan, baina Bai. sorionez leheno esatetziana tabua bezala diana, Oh, bai, ja. kanpo ateatzen dira, Bai. eta dio, etxien asko daude, etxien, okalen, hementxe bertan, olako historikin, da ondo etorte zaigu, olako Hoxe. gauzak entzutia. Bai. Eta guk ere asko Eskugarbitzea ikasi, bai, pasana, mesedez. bai. Ikasi dugu Guk asko, ere bai. asko ikasi dugu. Zer Asko. gehiago? Hemen. Hau ere bai? Azkenengo Gauza bera. tokatzen zaizu, eta hauekin nabazu ja hemen zanpatu horla eskukin, nire. atea zukua. Eta gero hau, zaborretara. Eta gori ja zaborreta. Vale, oso Bai, ondo. bai. Oso ondo, tanik zer? Eta zu, baitu, tipulinai, inberdina, bale? Berdina? Garbitu hemen maila pixkat, Oso ondo. tabla, eta tipulinare bai pusketetan da sartu. Oso ondo. Nik hemen indetena da, ospina sartu, azukria sartu, estilla sartu, eta hori nikotena da, limoi, azal, guzti hauek juliana moztuta sartu, eta zukuare bai limoiana botako jot barroa. Vale? Oso ondo. Aquí. Tipulina berde eta guztia, ala berderi gabe?
Berde, baitu, berdia untxian txakutziko dugu. Vale? ondo. Zuri berdea bota. gustatzen zaizu, ez da mai, Neri? Bai. Bai, ez da, bai. Bai, zeba. Bai. Tipulina, hitz politia, errima politia da, eh? Tipulina, bai, pertsopako, bai. jakina, Bai. berdina... Zuek etzate, ezina. gitarrak egiten, baina bi pertsone eriokitak edo pertsona kunbetatzen, Zuk ere asmatuko zenduke, eh? Asmatu bai, eurundoko abotare bai, nekatziz lama. Ai, ama. Bueno, eta, bagizue, urtiak aurra di joazela saioa berdina izatea, baina azkenian berrikuntzak ere etortzen dira, ez da? Bai, hoxe. Zer da gehien aldatu dana, lehendabiziko saiotik guain artea Ui, adibidez? bueno... Nik esango nuke gu. Nik ere hori izan berdin. Nik hau askotan esan du, baina ni lehenbiziko saioan horrela atera nintzen. Horrela. Zuaitzen morba bezala. Eta eskuak mugitzen dituen bakoitzean, sentitzen nintzen zuaitzen morba bezala, eta gero esaten dut, gero zuaitzari adarrak atera zaizkiola, kostuak atera zaizkiola. Eta trajea ere, gogoratzen dut, trajea jantzi nuen lehenbiziko egunean, ni ez mozorrotuta sentitzen. Nik enera man trajea. Trajeak nera man ni. Vale. Nera mani, bai. Ondo esan dut? Bai. Bai, ni adibidez honea etorri naulanean, baina gu betiko txaketilakin, ez da? Bai. Lanian ibile gaitu Bai. bezala, hiri trajea jarri eta zea... Gu. Gehienak gu aldatu Bai. gara. Gehienak gu aldatu. Gure etxen esaten zuten bezala, astoa trajez jantzita ere, beti asto. Bai. Eta bea trajekin, daina zure bai, ze dotore, eta Bueno, makillatuta, eta bestia, eta bueno, hua, eta takoiak, hori eta- bertso lehiaketetan etxinan, hola guten, ez da? Ez. Orain hasiko da, ez? Orain, Orain hasiko zara. Moda berria, jarriko dugu. Bai. Moda berria. Eroso. Eroso. Baina, harrigarria da Maialen takoiekin ikustea. Ez dakizue pasillotan korrika nola egiten duen, eh? Hombre, beharko. Korrika talana. Abildadea, izugarria. Beharko? Baina zaila izan behar du hori, ez da? Ufa. Bueno. Dana ikastea, ez da? Dena ikasten da. Nik ez dut, oraintxe nagoela norbaitek ezkontza batera konbidatu nahi baldin mana, oraintxe nago prest, dantza egiteko, eta minik ez eukitzeko anketan, baina ez da inor ezkontzen. Bai. Baina, Dibortzio eta jungerko gara. Horra. Hori, oiek ere batzuk ospatzeko izaten dira, eh? Oi. Bai. Bai, hoxe. Gaizki da honia jendia, hobeto bakarrik, Hombre. hori bai. Bueno, Bueno, bagoaz, ez da? bai. Ni hemen ja desostresia marnabil, eh? Oso ondo. Hola, ondo? Bai, nik enizun ez errezan nahi. ondo. Hau kenduko Vale. gorpuntxo eta bestean ondo. Gogoratzen dut beste bat, orain umoretsu, momentu Bai. umoretsu esari gaela, zapatilla desberdinekin, bi zapatilla desberdinekin ateratako eguna. Hori. Baina nahi gabe. Bai. Bai. Iritsi zen momentua, asteko gutxi bai. faltatzen, Hortxe, eh? bo, astera gindu zen da, Nere, elkarri minutu bat. begiratuta. Oi, ba. Zu Eta- konturatu zinen, ez zuk esan Ez zenean. dakit, bai. Bueno, ez dakit. Bai. Zapatilla desberdinak. Zapatilla desberdinak. Bai. Ta ja ezin zen ezer egin. Eta, bai. Eta aurrea, Ah, bai, bai, ezin eta nion aurrea. inorri ezer esan, Ah, ze ja está. alperri zen. Da etzen ez pasen. Alperri zen? Oiek ez Eta- dira problemak. Eta zein zen, disimulatu, o Ba, aurrea egun hortan? Batatzea, o... Tarteka hankarekin hola itezia. Tarteka, ikusi, sabe bezala. Baina, hanketara ez digute, zuri ere hanketara ez dizute, askotan Hemen ez, begiratzen hemen hemen ez, ez hemen bintzat. ez. Bueno, ez da. Eta, nio bai, holako goza gertatzen dira, bai. bueno, Gozak. bai. Jo, Eta gertatzen jarraitzia, ez Bai, da? bai, Hori bai, gabe bai. ze izango zen, eh? Bai, hoxe. Batzutan gerriko Bai. ere azten zaizu, Xabi? Bai, egia. Gerrikoa jazte aztu Baina zain, no. txaten. Gerriko gabe. Importantea da burua ondo edukitea. Bai, Eta Baina belarriko... zaila, hori Bai. zaila. Eta Importantea da. belarriko txoriak ondo hitz egitea. Vale. Belarrian sartuta Ah, eramaten nik ez duen dut txoriak. izan belarrian txoikan jarriak. Zuek jarritaka, zuek. Ja, Bai. ez daukazu, ez? Nik ez Bai. daukazu. Ni hemen ibiltza horren ara gure zuzendari jaura. bai. Beste zu berua sartu hori zutan. Beste hau galdetu, hua galdetu. Bai. Ibiltzea, beste trikimaina batzu bazkau. Beste trikimaina. Asko Baina laguntzen trikimaina dute, ke bazkau, bai. Eskerrak hor dauden, ez? Bai, Bestela. Dudi gabe. Bestela. Bueno, eta arrakastan sekretua zein da hor. Ui. Adibidez. Eh? Humorea, Bueno, zuen nik uste. naturaltasuna eta humoria hori garbi da, Bai, baina. bai. Ez dakit, horra arrakastan bate hongoa, ez da? Humorea, Lan asko dagoela lan asko atzean. dagoela, jende asko dagoela atzean. Bueno, konbentzituta egotea baita ere egiten ari zaren horrekin, Bai, ezta? bai, gustatzea egiten duzuna. Bai. esan- Lankide onak izatea. Hori. Ze egunero ordu asko pasa berritugu elkarrekin, da, Elkarrekin. elkarrekin feeling esate zaion hori, Bai. ezta? Bai. Feeling edo Wine rollo. flow, wine flow. Flow, vale. Flow, wine flow, esaten da. Feeling, Flow. flow, rollo. Bueno, Pilina wine bag- tipulina. hori un flow. Hemen ibiltzen gata, guain eske ez da jendeak horrek gaita guten, gara raining. Right, Ja, no? ja, Bai, ja, bai, ja, bai. Raining bai. eurilla ez, Bai. rai. Outfit, Ni outfita naztu eta hola. izan, bai. inventa biteitu ditzanik. Raining. Raining. Ba, ondo geratu zaizu. Ue, inventa huez, Ondo geratu zaizu. Nastu, lasai, Bai, bai. ondo. Ai, ama, bueno, hemen, Ni begiak Hau, ere ja pixka nahiko triste ondo dauzkat, agaia. eh? Ah, bai. triste, Zer izan?
Negarrez. Gaurrez, justu gaurrez, Pixka bai. Bueno, neharra bota eta ja, Truko- biarrate parranda. Ikasi izan ditugu bat trukoak, Ez ez dakit. negarrez egiteko, baina ez dakit, hori mitoak izango dira. Neri bai? esan jate betaurrekoekin ez dela gertatzen, baino. Baina bihar dia elurretakoak. Eta ez da ez Eo kasu. museatzeko. Txon, elurra jarriko du, elur pixka bat. Betik bera, elur pixka bat. Ai. Bueno, lasai. Igual. Hemen txeingo deuna da, beitu, ni tempura listoakat, hemen digan arraia pasat, apregitzeko. Hemen ingo deuna da saltxa hau, gio loditu, hartu irin pixkatekin. Entxalada iaia bukatuta dakau, inbiar deuna da gero baitare alinitua prestatu, eta hemen ingo dena da, beitu, esan deun bezala, behin 10 minutu egon da gero, beitu, gorro da, zer ikusten nola... Bai, forma bai, biaka? bai, bai. Zuk ez tezu ikusten, vale. Zuk Bai. ikutu, nahi, Bai, ikutu. maialen 1000garren saiora iritsi da, eta negarrez ari da. Orduan, pentsa, ze moduzko esperientzia izan da beretzen. Ea Ningo laburra dutena da, egin ura ziren. gendu, soberan da ona, eta gero ingo duna da zukatu. Eta ingo duna da bitartian, beste reportaria batea ikusten Hori. jungo gea, oantxe mengo izu Baze. pañolua, bale? Hau da Bai. momentua. Bueno, zehazki goaz, elika zentrura, eta bertan erakutzeko igue, beti bezala, gauzazko, guazen bertara. Ai, ama, guetxin nikoa, papelotxo baten bila. Hauze, ez zaizu esekula gertatzen edo? Bai, gertatzen zaigu. Negargarria gorkoa, Negargarria. Tipulinakin gutxitan, tipulakin gaiotan, Bai. Kaixo, egunon, Gontzal Mugaburu naiz, Elika Fundazioko teknikaria, eta gaurkoan, osgailuak, elikagaiak nola gorde behar ditugun azalduko dizuet. Normalean, presak etortzen gara, irikitzen dugu osgailua, eta hala nola jartzen ditugu elikagaiak. Baina jakin behar dugu, gune desberdinak dituela. Fabrikatzaileak normalean jartzen ditu, edo adierazten ditu gune desberdinak, etiketa edo pegatina batzuekin. Hemen, adibidez, frutak eta barazkiak sartu alditugu. Temperatura epel hauekin ondo kontserbatzen direlako. Herriko atala, atalerik hotzena da. Orduan hemen jarri beharko genituzke, adibidez, arraina, aragia, kontuan izanik, normalean arraina eta aragia zukuren bat askatzen duela, eta normalena da taper batean, taper itxi batean, edo ontsi itxi batean jartzea edo gordetzea. Goiko aldean, atal epela izango litzateke bebai, komilen artean, eta hemen gorde dezakegu, gazta, odolkiak edo semikontserbak adibidez. Beste adibide bat, esnekiak. Esnekiak bebai, ni gordiko nituzke goiko aldean. Edarien kasuan, ni hautatuko nuke atea. Atea da, osgailu baten, gunerik epelena edo beroena, komilen artean. STBT-en kasuan, baita ere, gunerik epelenera. Beste aholku bat, janarien bat desizostu behar balin badugu, normalena, eta nire aholkua da, hemen gordetzea gunerik hotzenean, beheko apalean. Desizozten ari den janaria, normalean, ura eta zenbait zuku askatzen ditu. Goian jartzen balin badugu, beheko edo behan dauden janariak kutsatu alditu zuku hoiekin. Eta horregatik normalena da hemen gordetzea. Kanpoan desizuzten baldin badugu jakiren bat, astea izango litzateke normalena, eta horregatik egiten dugu hemen. Pizkanaga egiten delako, ur kristalak edo izotz kristalak pizkanaga desegiten direlako, eta kutsaduraren bat sortarazten ekiditen dugu. Arrautzen kasua, normalean, eztiok egiten duguna da, hemen jartzea, ezta? Fabrikatzaileak gune hau gorde duelako, bereziki arrautza gordetzeko. Baina ez da lekurik aproposena, zergatik ez da komenigarria arrautzak atean bertan jartzea edo gordetzea. Normalean, atea irekitzen dugunean eta izten dugunean temperatura aldaketak egoten dira. Temperatura aldaketa horiek kondensazioa sortzen dute. Eta normalean, arrautzen oskolean sortzen da kondensazio hori. Egin duena da, dagoen zikinkeriren bat barrura sartzea. Eta azkenik, aholku zume bat. Normalean, erosketak edo janariak gordetzen ditugunean, ondo antolatu behar ditugu. Hau da, erosi berri ditugun janariak barrura sartu behar ditugu, eta zaharrenak edo denbora gehien daramatzatenak aurrera bota.
hau izan da guztia gaurkoz, espero dugu emandako aholkuak baliagarriak izatea, eta badakizue, informazio gehiago behar balin baduzue, kontxomintzailea.elika.eus web horrira jo. Mila esker eta beste bat arte. Hau pagontxal, dagora zuen agolkuak, beti ikasten, Eta bai. esan, ozgailuan teoria batzutan jakiten deu, baina Bai, gio, baina- errepikatu inber digu, eta Bai. ondo kudeatu behar de gauza hori, Bai, ezta? hoxe, bai. Dana ondo goteko, osasuntxu, eta bere puntuan. Mila esker, eta gurian jarraituko dugu. Hemen olioa jarriet berotzen, Bai. arraia ingo dugu hemendikan pasa, arrautza eta hartu erina dakaula, bertatik pasa, prijitu Oso eta ondo. kanpora. Beste alde, hemen, saltza garratza, puntxu-puntxuan dakat. Ja, izton zaporia Ze daka. itxura, ze usaina, Ez eta estatu zaporetxua nolako dakat. usaina. Bai. Beitu, Beitu, bakarka nola, Espainian bustitzeko. Ah, Berua da hon, ondo, ja, ondo. nolako jara, osa da hon. Ah, Uah. Baina hola bisilla, Ze estilla, goxoa. limoia, ospina, Zuaia. Baina, baina dago... Sendagarria iruditu zait, Bai, oida, eta baina guen dago pixkat loditu gabe. Aha. Eta eta hartu irinakin pixkat loditu. Ah, Vale? Pixkat lodituko ez, bakio gaineti botatzeko nola hobeto gelditzeko. Vale. Eta bestalde inbiar deuna hemen. Eskalolai, ura gehienak endu jot, Bai. bakarkan buen ja, lehortu. Horrela. Eta hemen ingozuna da, tomatia bota baitare laukitxotan. Azalta guzti, ala zala kenduta. Nola nahi oso? Kenduta. Kendu ingo diogu, ezta? Venga, hemen dakat, hau nik gaina serraduna da, eta oso ondo Hobeto, kentzea ondegina, hobeto. bale? Bai. Ba, kendu, laukitxotan da berta bota. Eta zua linua bukatzeko, inbiar dezuna da. Hemen dikan ale bat atea, Bai? txikitu eta berta bota. Ados. Baita zuna da, perezil pixkat hartuko eta hemen dikan, hola, irua dartxo, ostotxuak ateako izkiozu, eta ere bai txikitu eta berta bota. Eta gero ziapia botako jo, olio pixkat, eta gatza, eta hori listo dako, bale? Perfecto. Oso ondo. Eta jungo gea, ba, den egiten, eta gure platera bukatzen. Oso ondo. Ba, basta. Bueno, eta hau, Perfecto. ez dezu nahastuko denakin, bale? Gio Vale. plateran jarriko dugu, aspin. Eskarola pixkat, Eta gio gero hori miran gainetik. pixkat, gio alinua gainetik. Hola. Vale? Hola, bai. Txak. Ja, Erki. oso ondo, oso Vale, ondo. azukatuta, Bai, vale, hemen txutziko dugu orduan. bai. Venga, Venga. eta hau esan da, ba, mingaina jarraitu behar dugu ematen, Ah, vale? Ganera. Bueno, saltxan. Platotikan desente ateatze zeatere, bai, ezta? Beleku berezita jun, Gehiago nahiko genuke, Bai. Gehiago nahiko genuke. Bueno. baina denbo auki behar, ezta? Gustora, ateratzen Bueno, gara. bakizu, rutinatik ateratzen den guztia lagundu egiten du azken Bai, finean, gabe. ezta? Dudarik Lan gabe. gehiago da, guretzat baino gehiago lantaldearentzat, Bai, esango bai, nuke, bai. lan gehiago dela. Bai. Baina, bueno, gero guk asko eskertzen dugu. Eta hori bada agian hasieratik aldatu den zerbait, lehenbiziko urtean enuke esango Ja. atera ginenik, Bai. edo ez Bai. dago gogoan behintzat. Hasi gara kalera ateratzen, Tolosan izan gara Aurten bai? azkenengo konexioa, astelenarekin. Inauteritan. Astelenitan. Eguna Bai. Tolosan, Bueno. korrikan ere izan ginen bibalariarekin. Bai, batetik bestera Donostiako zinemaldian ere bai. izaten gara, zinemaldian. Futbol partiduren batean ere egin izan dugu kanpotik esaio, Bai. Samames kanpotik egin Samamesetik, genuen. bai. Finalerdia zen, ezta? Kopako Bai, finalerdia halaxe. Osasuna eta Atletiken Bai. artekoa. Durangoko azokan ere bai. Durango kazokan, ja, Hori bizpair urte bai urteroko Durangoko azokan. hitzordua, bai. Bai. Gio gertatzeana da, igual platuan dana kontrolatuta dakao hemen, tak, bai, bai. baino kalen ez ustekoak eta bai, bestiak, bai. eta, Bai. Kalean egiten du neguan hotza, euria, Haizea. zalaparta, soinua, Tolosan adibidez, txarangak pasatzen Bueno. dizkigun atzetik. Ez genuen ez Ba, bueno, ez genuen Elkarra elkarren. Espainiak irakurtzen elkarri. Zuzendariak ez digula entzuten, guk zuzendariari ez digula entzuten. Baina aurrera beti. baino aurrea, Bai, bai. aurrea. Aurrera, hanka sartzen baldin bada atera eta Bai. aurrera. Bueno, Hor atera daskazu, atera doaia gara. daskazu eta doaiak eta... Bai. Aurrea. Ondo. Baina, bueno, gustora. Eta adiez, Bai. iaz, denboraldi bukaeran, azkeneko hila, zema denbora? Egia, Astebete, egia. Astebete, ikatxako lindegitik egin genuen. Oh, Bai. Opa, Roberto, besarka da Bai. batean Ze ondo. Ze lekua, ze Bai. parale ederra, Eta ze sukaldari, Gustora. eta ze txakoli, Gustora. dana ona, dana ona. Gustora. Bai, gainera, Bilabonako festak tokatu ditzaizkigun, eta Bai? han geundela, Ah, bai. etxaferoak, Pum! pum, da, bai, Egia da. sekulako ongi etorri egin ziguten. Egia da, egia da. Bai. Ondo, hangoitik gauza asko ikusten ziren. Bueno, eta da. gero, gauza bat dakatzuna berezia zuen saioan nire hemen gustatuko zizaiten. Igual egunen baten ingo, sukaldaritza saio bat publikuakin. Ah, Horre bueno, Ona. besarme mateu, bai, bai, ezta? bueno, Bai. guk batzutan eukitzen dugu publikoa, Bai. baina beti ez dugu eukitzen, Bai, gu normalean publiko, baina egia da, pues, Bueno, beti egoten da gonbidatuak norbait. etortzen diranean anexeita egoten direla, eta gustora egoten dira, eta... Bai, eta akompainatuta Bai. ere joaten dira, Bai. eta orduan, bueno, horre egoten dira. Bai, ondo, Bai. ondo. Baina, bueno, gala honetan behintzat, bai. Garbadoko galan, publikoa izango dugu, hori guretzat ere erronka da. Bai, hoxe.
Baiz, egia da, publikoa aldamenean daukazunean, beste entxufe batekin Beste biziko txaba da, gauza honeako eta txarrako ere bai, da, baino? Bai, hor, jendea begira daukazula, eta bai, ondo. Ez da gauza bera, telebista saio bat egin bakarrik, edo telebista saio bat eta aldi berean zuzeneko saio bat publikoarekin, ez? Eta perejilare zegin behar du, txikitu baita ere? Perejilare bai, txikitu, baldakizu nola perejilare bat txikitzen. Ez? Orain ikasiko dut. Trukito bat emango zuten besa. Beitu, Ondo pikatzeko jendia askotan ostokatzen zitu, sortenak endute jo. Gero jendia hartzea hola eta hola hartzea, txikitzen. Ez. Inbiar dena da, desente hartu, agarra raiatzen juten, eta egiten berdana bolatxo bat. Bolatxo. Eta bolatxo da kaunian. Orduan txikitu. Orduan txiki. Vale, segizu arraina begiratzera, bai. Bai, arraina igualta mango zeot. Ona, trukoa, Bai, zatikan, ez bazu txikiten, oston potolua gelditzen dira. Eta gero ja, oidana txikitzen azteako, aztezea bueltarea, eta gero mateu bortzakin txikitu deula, laban egin berren. Bai. Mira, ze ondo. Hau, beitu, hau, gatu zaigo, beitu bai, loitu da, zeitzura erra. Bale, eta bentatzen egin iragatzi, baina nik uste dut hemen, Utzi hori. Bai, zukaldatuta da, eta earki gatuko. Hau ere botako diote honi? Bai, oire bai. Nahiko honekin, eta gero ziapia ere bai. Nahiko honekin. Bueno, beste hauek bai bota. Bai, beste bat ere bai. Bai. Earki goaz, bale. Arra jaure ja kanpoa, vuelta eta vuelta, hau zeitu anitea, Bai, txikia diata. Txikiak, xamurrak, eta gordinita da hojatia zu esan dezun bezala, sushi bezala, osea que... Puntxuan, ondo. Hau zen, astuko dut? Bai, a ver, sardezkata, berrezu. Ni eskuekin hasi naiz. Venga, torri. Eskuak garbitu eta eukiko dituzu, ez da? Bai, bueno, bai, nola ez. Perexila, hau ere rima polita da, Maialen. Perexila, mila. Mila, perrexila. Bertxon ma botako zuen gaur bezaioa bukatzeko, ez da? Bai. Mila, perrexila. Hori de polita. Eta berdela. Betxatuko dugu zerbait. Berdelila. Ona zehazu, Joseba? Bai, txori malua nahiten, bai. Zukaldatzeko baten batek joan beharko zuen, berdel bila. Berdel bila. Ahi gaitu ja bertxoko bukaera emotatzen, Digara. Ez, bueno, eta zu ere bi bertxolari izan da, horre beti, ja, isilikan inorrezta gatuko hor saioan, ez da, Beti daka, zuen zerbait ezateko, ez da, bertxolari ja beti daka, mingain puntan zerbait, ez da? Baina, ala ere etortzen da gu baino gehiago hitzaiten duen jendea, Bai, eta eskerrak. Claudio Holanda pasatzen dela, Orduan isiltzen gara, Claudio komeni, ez da? Claudio da, ekaitza. Urrena Euskal Herria etortzen den ekaitzari bere izena jarriko dute. Claudio. Urrengo borraska. Adibidez. Oso ona. Baina gu entzuteko gaude, Bai, hori askotan gainera, jendea etortzen da urduri, normala da gainera, ze gauza askotan kontu serioak hitz egitera, edo bakoitza bere gaia beti serioa. Bueno, edo telebistan ohituta ez dagolako. Bai, hori ere, bai. Eta, bueno, gure lana izaten da baita ere, jendea pixka bat lasaitzea, eta gu azkenen berein bide laguna, gara, bereiek hitz egin dezaten eroso egon daitezen, makulua jarri eta aurrera. Launak, indeu hemen dena, Hau ere horla osori botako diot? Bai, bota. Bai, dena. Bota, goiarakin, eta taka. Eta hau da, ziapea. Ziapea, mostaza. Ziapea. Bai. Egia esan ziapia jende gutxik ezautze dut, ziapia. Beti mostaza esan dut, eta... Nik enuen ezautze. Bai. Baina mostaza, ziapia ezautze zu bestela, ez da? Bai. Eta naztu ingo dut hau. Bai, naztu, hola, meneito txiki bat eman. Kontuz, Xabi? Gaur galtza ilunekin. Gaur amantal dauz. Programa hola, imarko amantal dauz. Bai, begira, egia da, guri hau falta zaigula, guri sukalde... Ez daukago sukalde sekziori. Igual Joseba fitxatu. Arrarua daba, Tebe nola sukalde ikeseu gizia, Bai. Atxiz da, ma. Ada, xe, egia. Bueno, hemen ingo deuna da, behitu, ja. Gainen hola botako jo, hemen prestate desuna. Gio, prestatuko dugu gehiago, hemen platertxo bat jarriko dugu, gaur egunea juteko. Gio, danontzako dakate, Beitu, adibidez. Hor, bazkitxok, guain. Hemen, sarrezkatxo batekin. Botako eskio, hemen txukun utzitun pusketa hauek. Laranja pixkat, pomelo pixkat, eta baitare mandarina. Bueno, zue bikote, nahi zuen nian hasi, Bertxo botatzen, hemen. Bai! Zailo ja bukatu zaigu. Hasiko zera, Xabi. Hasiko naiz ni. Ni hasiko naiz. Mila egin ditugu
eskubita ezker. Ta gala berezia izango da laster. Tolosa Iruñea, Baiona Izpaster. Ikusentzule biba mila esker. Larai, lararai, lararai. Mila esker. Ona, Hortxe. Zorionak zuei ere, Zorionak, hemen. Etebeko guztiei, hemen, guri aguantatzeatik, Bai, hori ere bai. Bueno, hemen ikusi zuen ze garri utzi deun hau, Jo, Horrela, alinitu bota jo, eta honek bota behar diona, hemen esan detena, beste hau, Saltxa. saltxatxoa gola. Bueno, launak, eta honekin batea, gaur gabian ze. Atzaldian ez galdu, eta gaur behan, guandik eta gutxio gauza berezia datorreta, ez da? Ez hoxe, festa Ondo handia. pasatzera. Horixe. Ondo pasatzera. Bueno. Eta bakizu, etorri. Vale, Edo ondo bestela pasa ikusi. eta ez pasa, Bestela ikusi. Betikoa. Ikusi, seguru. Eta ea bertan eoteko aukera ekaten. Bueno, launak, besarka da handi bat eta zorionak. Aio, Biba aio. zuek. Biba zuek. Eskerrik asko. Agur.